Movida, beraien artean, informazioa jaso, taldearena, zenek lideratzen duen, zenek gauz guztioik laguntzen dugu pila bat gero, gauzak sortzeko orduan, modu egoki batean funtzionatzeko taldeak, bai? Ba, guazen, korriketan, guazen, gu, guazen, venga! Korriketan, guazen. Ikusten bat duten horreite, ja, erantzuna, hartzen diozue, bisualtik, hartzen diozue, venga, man! Zure taldea lideratzen dut, ja, nakuntza dut zuen, bai? Behar dutelako bisualkin horreik dut, bai? Bigarrena! Beti, korriketan dut, bazen, lau kontatzen, bat, bi, bat! Indarratzen dut, bai, da ez zitzei gara, bai, bat, bi, lau, bai, alde bakoitzak dauka bere zutasuna, jalantzen hastea. Bat, bi, hola! Bene ez zerbait asmatzen badezu zuek ere egin, asai egian, hau. Baza, isiltasun hori lortzea, gaiek deskansatzea, bai? Ikusten zute zein indarra hartzen duen isiltasunak, gaien arteko errespetua, bai? Bat, bi, erosa, bat! Hirugarren erritmo bat. Gogoratu, hau esplikatzerako orduan, hirugarren erritmo bat, beti jakartzen dugu. Bat, eskubi, ezker, bai? Eskubi, bat ondoren, pitxalo emango ditugu, bai? Nik planteatzen bat erritmoa, hiratikan, hau egin, ez dut hartuko, hartuko zaie pila bat, baina horrela egin ezker, lortuko ez dut, bai? Barneratzen dugu ja denbora, hangean, bat esatean, pitxalo, bale? Ondore. Hanka forte, bi esatean, txalo bat, bai? Txalekin jolazko. Grabera, eta gero. Oia! Horatz, posible ez dut guztia, ba? Hiru, lau, ba! Begira, bai? Hiru erritmoak landuko ditugu. Bat. Bi. Hiru. Bai, orduan, hau eraikitzaileak orduan, berdin. Batetik hasten naiz, funtzionatzen hasten ganean, bigarren erritmoa. Bai, hasiera batean ez hasi, venga, bakoitza, bat, ez, poliki. Ba, prozesua, tak, eskalonatu izatea. Bat, mogoratzen zate? Bazen, korriketan, bazen, gu, bai? Bat, bi, hiru, lau. Bazen, korriketan, bazen, korriketan, gu, bazen, venga, ba! Korriketan,
bat, bi, hiru, lau, bat. Ondo, hiru erritmoak ditugu ja, montatuta, bai? Oain, break bat egiten dugu, bai, leheno bezala. Egin dugu rock erritmoa, eta egin dugu break bat, zu baina bateria, jantzezu? Break, bai, buskatzen dugu erritmo bat, bai? Zerbait sartzeko. Leheno 13 golpe erabilitu dugu, oain ere, 13 golpe baina zatitu egingo dugu, taldez ezberdinetan. 4 golpe joko dituzue, bai? Orduan, bat, tin, egingo duzute, bai? Bat, bi, hiru, lau, pam, pam, vale? Bat, bi, hiru, lau, pam, bai? Beraiek egin ondoren, gu sartzen dira, bai? Bat, bi, hiru, lau. Vale? Bai, ditugu ja 12 golpe. Lau, eta lau. Bat, bi, hiru, lau. No, eta, que ganas, Eta azkeneko txalo bat dena batea, bai? Bat, bi, hiru, lau. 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 Oain erritmoak, bakoitza, bat, bi, hiru eta lau kontatzean hau sartzen dugu. Bai? Hemen aurkitu dezakezuen arazo bat da, hirugarren erritmoa, azkenan break egiten dena, bai? Lau kontatzean ez isiltzea. Beti, gogora arazi, edo ikusten badezute, normalean, ondo juten dira, Hasieran igual faiatzen dute pixka bat, zer nahi dut esan? Breaka hasten den garaian, denak isiltzen dira, breakari pausu emateko. Garbi gelditzeko. Bestela, hau pasatzen da. Lau kontatzean, hasi breaking, bai? Bat, bi, hiru, lau. Itxusi, neriak txok egiten du breakarekin, bai? Lau kontatzean, isiltzen dira, pausu ematen dugu, isiltzen dugu. Batzea, sartzea. Hori da, ustez, normalean pasatzen dena ala oso kasu eslatuta. Rimora, bai? Bat, bi, hiru, lau! Eta rimora, rimora! Bigarren breaka. Guazten. Bat, bi, hiru, lau. Uste zute ja mugimendua aurrera, sartzen dugu. Beti horrelako konposaketa bat egiten badezute edo interpretatu. Ingo dugu ez dakiz interpretazio eta antzerkitxo bat beti gogoratu. Zerrekin mugitu dezakegun, zerratik eta, bai? Bat, bi, hiru, lau. Bat. Erritmora, bakoitza beriakin, hau da, break bi. Bestea, break bat. Taldeak bisualki jasoko du informazioa. Gero ezin dezue egon esaten. Break bi. Eta oraindik eta gutxiago, gero instrumentuekin.
eztarria txikituta. Geroiak izango da. Lehendabiz badakit ezer egin behar da, eta gero nahi batzutek golpeaka markatu, lau egiten dut. Informatu zer datorren, eta ondoren lau kontatu eta egiten dut. Bai? Ba! Trabatzen aizea, ez? Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat. Vale, erritmoa jotzen atzeraka egin behar dugu. Presta hori, ja? Gogoratu, lehenengo erritmoak, pum, ta, tiki, pum, vale, beti erritmoak. Gitarrenak, pixkanak egin gotarat. Pum, eta zuek, donas ahí, atzeraka politik. Va. Hori da egin hori. Hiru, lau. Vale,